Lekaixoka bertso eskolatik etorri gare eta gure ekarpena ingura izen du adengintza bertso bat prestatuz. Adegiten lan nintza ezina aipatu nahi eta aurrena ez erosian izan bueltan lanean aritzen dena beraien alde egin nahi dugu gaurkoan festa ozena gonbidatuak izan gara eta gure ezer beroena bertso xume honekin gaurkoan gure ekarpena dana bihurtu daigun itxaso ta holtza barku bihurtzean denok pirata bihur gaitezke horrela ustekabean aingura ongi altxatu eta nere hautsa indartzean ze ongi sentitzen den pirata bat itxasoren barrenean hainbat olatu berpiz daitezke ahots hauek isiltzean. Zuen musikalaiak erakarri nauta, onaino hurbildu naiz zipi eta tapa. Elkartasun giroan zer festa aparta, zenbat bar eta jolas, dantza eta kanta, zer festa aparta, dantza eta kanta. Nik ere izan nahi dut gaurkoan pirata. Aingura gisa bizitzen gabiltz, altxatzeko jaio gara, aurrera doan itxasontzian, kapitain dugu algara, ababorreran, estriborreran, lagundu pozoladan, heldu lekuen beharrik gabe, dakigu heltzen metara, ameslarien islako altxor, eder hori gurea da, eder hori gurea da. Gaueko ametsa torkiz burura, hamaika ume zeuden dantzatzen gustura. Gure partean zeaz egin du lotura, orain esnatu eta egi bihurtu da. Barku piratan ziztu bizian, izarturik ostartean, ozen abesten mantentzen dugu, aize oiala betea, umore honez lan egiteak arintzen digunekea
zuen kresalean geu guztitzeak margozten digu aldartean. Danok batera baiet aurkitu altxorraren uartea, altxorraren uartea. Itxasoari begira pasata egunak, hainbat irrikabarrek egin ditugunak. Han barrutik jaten nau zoriontasunak, ta hemen laguntasunak, aberastasunak. Horregatik baikara irrien lagunak. Atxabatako laguntalde gare, dutzainero eta erraldo eta buru ondixak, eta jaialdi hontara etorri gare, elkartasuna adiraztera, eta bat itzen dugolako zera honekin, izedero honekin, eta horixe haupa nekin! Taldea gara, eta elkarteari laguntzen etorri gara. Badakigu dago esklerosis ariskoia alde egiteko elkartzuna egiteko herri mailan, eta Zaraia mendi taldeko gara, eta hortarako etorri gare, elkartasuna egiteko. Aretxartetik gatoz, Aretxaletako merkatari elkartia da, eta gaur arratsaldien ondo pasetan gatoz, eta dengirekin bat egitzen gaurko eguneako. Cherry, y la bala para ayudar a unos enfermos de esclerosis múltiple. Eman nahi dizkizuegun hemen egoteagatikan, etortzeagatikan, eta espero dugu ondo pasa izana.
Adengi, Gipuzkoako esklerosi anizkoitza elkartea, esklerosi anizkoitzan dakaten gaixoei naiz bere familiei laguntzen dien elkarte bada. Berez, gurasoek edo familia horiek sortu zuten elkartea, orain dela 20 urte, justo 20. urrena da, eta azkenean Adengik egiten duna da, gaixotasuna dutenen naiz bere senideei dituzten beharrei erantzun. Esklerosi anizkoitza gaixotasun neurologiko bat da. Azkenean, nerviosistema zentralaren gaixotasun bat da. Zer gertatzen da, gure gorputzak erasotu egiten duela, nerviosistema edo erasotu egiten duela, eta nerbio horiek, garunetik bizkarrezurrea dijoazten nerbio horiek, zauri batzuk edo esklerosi batzuk egiten ditu. Ondorioz, garunak bai besoetara, bai hanketara edo gauza askotara bidaltzen duen informazioa edo ez da iristen edo eten egiten da, eta ondorioz mugikortasuna eta galtzen da edo informazioa beranduago iristen da. Orduan mugimenduak eta pixkate mantxotua edo egiten ditu. Azkenean horrelako ekitaldiak antolatzea guretzako kostasun bat da. Ekitaldi hauekin lortzen duguna da, alde batetik jendea sentsibilizatzea, esklerosi anizkoitzai buruzko informazioa zabaltzea, eta beste alde batetik arlo ekonomikoa dago, ez? Adibidez, sarrerakin lortutako diru guztia elkartearentzako izango da. Elkarteak beste gauza batzuen artean birgaitze zerbitzu bat edo errehabilitazio zerbitzu bat eskaintzen du. Ez, orduan, birgaitze zerbitzu hori finantzatu beharra dago eta diru iturriak ezinbestekoa dira. Eta hainbeste elkarte atzetikan edukitzeak egia esan guretzako ere postasun oso handia da, ez? Azkenean, guztiok batera indar gehiago egin du.